Ongi etorri gure proiektu pertsonalaren azoka egunera. Nik egin dut kotxe bat eta kotxea nola egin dut manual bat hori azaltzeko. Nik egin dut dana izan da poltsa solidariak nik diseinatu dodaz eta salduko dodaz eta holan dirua Palestinara joango da. Begoñazpi ikastolako DBH lauko ikasle guztiek euren interesekoa dan gai bat hartuta ikerketa lan sakona egiten dabe eta gero ikasle eta familia guztien eskura jartzen dabe ikertutakoa beren beregi azaltzeko asmoz. Proiektu pertsonalen helburua ikaslek eroen interesetatik abiatutako zer sortzea da eta ere berean beste trebetasun batzuk lantzea be bilatzen dau. Autogestioa edo ikerketa edo habilidade sozialak be lantzea ere berean bilatzen dau. Orduan azkenean ez da bakarrik lan akademiko soil bat. Euren interesetatik abiatzen dan zer da eta euren gustu eta saletasunetan apur bat gehiago sakontzea lortzen dugu proiektu honegaz. Nik egin dut ipuin liburu bat, non erruneta batekin ipuin aukeratzen dozu pertsonaiak, bigarren mailako pertsonaiak edo eta objektuak eta lekua aukeratu dezakezuz eta ipuin barruan ipuina dago. Proiektu honen bitartez, proiektu oso bat garatzeko aukera daukie eta hainbat baliabide pertsonal garatzeko ere balio izaten jake. Hala nola, kudeaketa pertsonala, proiektu baten ardura osoa hasieratik amaierara euren gain hartzea, autoezagutza estrategien, garapena eta bar. Nik egin dudan proiektua pilula kaxa bat da elektronikoa. Arduinoa gaz eginda dago, Arduino IDE erabili dut programa bezala eta Pythonez. Orduan egiten duena da, 20 segunduro mugitzen da, jausten da pilula eta pantaila LCD-an erakusten du hartu behar duela pilula, argi bat pizten da eta buserra ere bai pizten da, soinua egiteko.